Kaxa Hutsak, Euskal Ieslarien Esperientziak, ikusentzunezko proiektu dokumental bat da. Ibilbide luzeko lana. Proiektu honekin saiatu gara exilioa edo Euskal Ieslarien bizipenen inguruan pizka gehiago ezagutzen, nolabait silueta beltz hauei argia pizka ematen eta hori ezagutzen, argitara ekartzen eta haiei bozgorailua emanez eta pizka haien hitzetan pues nolakoa den haien bizitza Euskal Herrira ekartzen. Como si vienen a buscar, no vienen a buscar. O sea, ellos legalmente me tienen que mandar, igual que trajeron la chaprobada el otro día, me tienen que mandar un papel diciendo que me han denegado. Munduko leku ezberdinetan egon gara, Londresen, Brasilen, Uruguayen, Argentinan, eta guztiak kaxahutsak.com webgunean bildu ditugu, eta honetan atalka aurkezten joango gara pues, pertsona hauen historiak. Hori mina loretan, el jardín de los recuerdos, Josu Larizen historioa, bueno, oso historio potentea da, berak bizitzan izan ditu bizipen ugari eta Euskal Herritik alde joan zenean Espainiar Estatuko errepresiotik ihes, hau 84. Urtetik, ba, nolabait, Espainiako erreinua bere atzetik joan da hainbatetan, ez? Pues joan zen Euskal Herriko hegoaldetik iparraldera, gero handi Frantziara, eta azkenean amaitu zuen Uruguaien, bertan azkenean atxilotu zuten, bera eta beste euskal ieslari batzuk. Nik ara jo nintzenean, eta amatzei gine alde nun, ba, eta mesurtzu eta meretzi, egun nituen lehenik urtetanan. Eta nola izan ziren, ba, guretzako, egun dana lanean batzatzen ginen, da, restaurantean, da, zeo zer beste be, gauza berri ma bilatzen, o beste zeo zer bilatzen. Batik gante egun dana lanean pasatzen genuen, baina gure helburua zen, guk gure bizimu betatzea, eta beste bantzuntzako ba, lanpostu ozea, sortzea. Orduan, guk geukan klientela zen, dana jente hundia. Embajadako jenteak, bankeroak, empresarioak, telebistako jentea, telebistan lan egiten jentea, gehiena, ozea, dirudunak, hori da. De hecho, atxiletu gaituztenean tratua hitzez eginda genuen, 18 julio erdi-erdian beste taberna bat hartzeko, traspasoan. Da, hori hitza eman da hendik irugunea, heldu ziguten. Eta hortik, ja, espetxera erori ginenean, ja hori izan zen, Uruguaiko herria bolkatu zen, ezautu gabe, asko ezautu gabe, gurekiko bolkatu ziren, baina bolkatu, eh? Eta beraiek asiluen hoi oso barneratuta zuten, ez zuten ulertzen, zela asiloik eman ez egitea gobernuak. Osea, hoi ezin zuten ulertu. Bereien historioan, kanpotik juntako danak, onartu zielako, be garaian, inoi etzaino eman ez traiziko eta ziren, baizik asilo eman zielako, toi zutelako barneratuta, baina euren bihotzetan ere barneratuta zuten, osea, hemen hauek bere herrian indute borroka bat, osea, guri ez digu inporta horrek. Gure alde azaldu zen Eskubiko Partidutako jendea, eta por supuesto Frente Amplioko garai hartan, zeak bolkatu ziren. Hor, Espainiak egin zuen errepresioa, internazionalizatu, eta fugu heldu, eta lau egunean pentsatu, hau edira gure monailuak Uruguai, eta Espainian ongo ginela. Baina horranka zartu zuen. Eta gu Uruguain onginean bi urte eta hiru hilabete kartzelan espetxean. Orduan bi urte eta hiru hilabete hoietan intzan lana ikaragarria izan zen. Goitia, Lizarralde e Ibáñez continúan su huelga de hambre desde el día 11 y de sed desde hace 5 días. Bidean gozegreba bat, gozegreba horretan gure askatasuna nola bait negoziatu eta gero atzea botatzutena, atzea inzutena, eta hortik azkenen gozera gehatu ginen hiru, estraizioa manda, espetxean. Hor, hori notifikatu zigutenean,
hasi gotzan egarri greba. Fuera urat, fuera ana. Torreta gaituzten filtroa. Hospital horra eraman gaituzten urntik egunetik, urro goizetik, jentea konzentratzetzen esplanadan, gau eta egun. El traslado es inminente. Los compañeros ruegan la calma. Pensamos que esta es responsabilidad del gobierno uruguayo y español. También quiero transmitiros en nombre de ellos y en el nuestro el agradecimiento. Vosotros, los que habéis estado aquí, sois los que habéis dado un verdadero ejemplo de lucha. Gracias. Greba botazuten uruguayko pizeten eta sindikatuak eta greba orokorra, Montevideo dana itxak elditu duen greban, eta geho, gu estaitzatzeko eguna zehatu zanen esplanada jentia zeleuen, egurra, baina tiroak, baina benetazko balakin, egurra. Ikaragarria esan zen, ikaragarria. Eta Uruguaiko herria, han, bildako, Fernando Morroni eta Roberto Bakal, bata tiro ze atzetik gainea ostapila zarta, eta beste aia, esta eurak ez dute onartzen. Fuerzas de seguridad allí apostadas dieron un plazo para el desalojo de la plazoleta ubicada detrás del hospital Filtro entre las calles Cufré y Gualeguay. Y es la arena oñarte y sanda kaja utzak ez kaja iluna. Eta hortaz etzion hitz egiteik. Zatik inok etzion jakin behar, ali aki onun, o hau, o zertan dan. Punto. Borroka martxan zion. Baina goin, bai da garaixa, eta ni horrena alde nago, guk gure relatoa, gure historioa, gazteai pasain behar dugu. Eta izela izat zoritxarrez, ondiok badaude batzuk, eta deportazioan ere bai. Jok beste estremo okerragoa dela. Hemen mendekuekin ez da zer konponduko. Orduan beste era batea konpontzeko garaia da ja, eta beste era batea hitz egiten hasteko ere bai.